Ia. Garrisa. Eskuak altxatu zera bakiak, eskuak batu zera ikiak, eskuak nahaztu zabaldua. Kukutza bihotz bat gure gaurrean, utxa betetzen duena, taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz lotan gaudenak. No hay cojones, ¿eh? Ideiak bultzatu zera bakiak, ideiak batu zera ikiak, ideiak nahaztu zabaldua. Kukutza bihotz bat gure aurrean, indarrez betetzen gaituena, taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak. Taupada bakoitzaz, kolorez da zuri beltza, taupada bakoitzaz, irribarre bat, taupada bakoitzaz, kolorez da zuri beltza, taupada bakoitzaz, irribarre Kaixo, zenbat denbora ikusi gabe, zenbat gau, zenbat lau, daretan zu galde, zainazu zer berri, nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitut gaur, 10 urteko haur, zaunkaka datoz, diru munipaltxau, kopatikatzen fenomeno, beti zuen alde, eskutik helduta daude raptarrek alde. Beti berdin, hala ere ezberdin, goitik beratak, gora beti, hainbat kultura batutak barruan, errege erreari emateko gutxa, ametsak lortzeko konpromesua, zutik irauntzeko gogortasuna, okupabidea, zuzena zurea, bezalauten kontrako jokabidea. Okupazioa jarrera osoa berreskuratu pertsona bat, etxe bat, kapitalaren menpeko mundu honetan, hamar jabedun baina gutxi dira, zer, hemen ikitza, errekaldetik, nola, bihotxez eta deia siniesten, zenbat urteko txabarruan, pikota gogor utxiko kutsa. Taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz lotan gaudenak, taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak, taupadaka esnatuz geldirik gaudenak, taupadaka esnatuz lotan gaudenak, taupadaka esnatuz etzita gaudenak, taupadaka esnatuz minduta gaudenak. Taupada bakoitzaz, kolorez da zuri beltza, taupada bakoitzaz, irribarre bat, taupada bakoitzaz, kolorez da zuri beltza, taupada bakoitzaz, irribarre bat.
Aurretiko. Ahora, hostia, frena los danak.